Argiztapenak egiterakoan, bi eratako argiak nahazten direnean, dena komplikatu egiten da. Esaterako, leiotik sartzen den argi naturala eta fokuak ematen duen argi artifiziala nahazten direnean. Gaurko lantegian horixe egingo dugu, alegia, dena komplikatu. Hainbat kolore temperaturako argiak nola nahaztu ikasiko dugu. Beharko dugun materiala hause da bideokamera, tripodea, iru bombila, goritasun lanpara garden bat, geruza urdinez estalitako beste bat, eta kontsumo txikiko beste bat, paper beltza eta zinta itxaskorra. Ariketa egiteko, elementu berdinen lau plano grabatuko ditugu beti. Plano finko ireki bat, plano finko itxi bat, zun bat, eta panoramika bat. Emaitzak alderatzeko, lau planoko serie bakoitza egiteko, erabili ditugun argiztapen mota, lamparen potentzia eta diafragmaren irekidura jasoko ditugu kuadernoan. Itzul gaitezen lehenengo argiztapen praktika egin genuen dekoratura. Asi aurretik, dekoratuan dauden gauzak gure guztuen arabera kokatuko ditugu. Orain, dekoratua lehiotik sartzen den argiarekin eta goritasun lanpara gardenarekin argiztatuko dugu. Bideokameran argi naturalerako iragazkia hautatuko dugu. Zuriaren balantzea egingo dugu, hautatutako balioak kuadernoan jasoko ditugu, eta lau planoko lehen seria grabatuko dugu. Orain, argiztapena dagoen dagoenean utzita, argi artifizialerako iragazkia hautatuko dugu zuriaren balantze berri bat egin eta hautatutako balioak kuadernora aldatu ondoren beste plano serie bat grabatuko dugu. Grabatutako planoetan zera ikus dezakegu. Argi naturalerako iragazkiarekin egindakoetan, tonu laranjak agertzen zaizkigu nagusiki, argi artifizialerako iragazkiarekin egindakoetan berriz, tonu urdina da nagusi. Izan ere, argi iturrietako bat nagusi den tokietan, bi argi iturrien arteko kolore temperaturen batez bestekoak ematen duen tonua argi iturri nagusi haren koloretik gertuago dago. kolore temperatura bat baino gehiago dituen dekoratu bat grabatzeko ohikoena argi iturri guztien kolore temperaturak berdintzea izaten da gure dekoratuaren kasuan fokuari iragazki urdinak jarriz argi naturalaren kolore temperaturara egokitzeko edo leiloa iragazki laranjaz estaliz eguzkiaren argia fokuaren argi artifizialaren kolore temperaturara egokitzeko. Dena dela, oikoena ez da beti onena izaten. Kolore temperaturak modu sortzailean erabiliz, dekoratu benetan interesgarriak lor ditzakegu. Barrualdea bero-beroa aurkez dezakegu tonu laranjak erabiliz, eta kanpoaldea hotz-hotza tonu urdinak erabiliz. Ea ba, adiskideak, badakizue dagoeneko zertan datzan ariketa. Orain, zuen txanda da. Gogoratu bi plano serie falta zaizkizuela. Bat, argi naturala eta geruza urdindun lanpararen argia nahaztuz, eta bestea, argi naturala eta kontsumo urriko lanpararena nahaztuz. Beraz, ongi pasa eta urrengo arte.